Goierri Gipuzkoa barnekaldeko eskualde txiki bada. Mendiz inguratuta, bi parke naturalen tartean dago. Eta bueno, ikusten dugun landa eremu hau ikusitare, egia da gure jarduera nagusia industria dela. Industriatik bizi gara eta bueno, enpresa asko ditugu hemen elkarlanean urte hauetan proiektua garatzen eta bueno, gure lurraldea garatzen ari direnak. Lankidetza horri esker, 2017 urtean sortu genuen Goierri Balei elkartea. Hasiera batean 33 enpresekin hasi ginen eta gaur egun 72-73 enpresa inguru biltze ditu, ez. Eta proiektu asko garatu ditugu, era desberdinetako proiektuak. Kasu batzuetan enpresa industrialen etorkizunera begira beraien plan estrategikoa garatzeko proiektuak, langilegoaren parte hartzea sustatzeko proiektuak, dibertsifikaziora begirako proiektuak, baita ere digitalizazioa eta nazioartekotze inguruko proiektuak, ez? Goierri Baleik eskualdeko industria eraldaketaren buru izan nahi du. Elkartutako enpresen benetako lankidetza aktiboren bidez eta ezagutza eta berrikuntza partekatuz. Elkarlanean, produktu berria garatu, sektore eta merkatu berrietan sartu, Goierriko industria sarea lehiakorrena izan dadin. Goierri Balei da prozesu horien guztien bideratzailea. Beti horrela eginda, kontzeptorekin konformatzea ordezkatu beharreko ideia da guretzat. Elkarteak industria mailako harremana pertsonen arteko harremanera eraman nahi du. Alde guztietatik ekarpenak egiteak indartxo egiten gaitu. Bazkideen lankidetza erreala, aktiboa eta zintzoa bilatzen dugu. Nik uste garbi dagoela Goierrin industria sektorea eta metalmekanika sektorea erreferentea dela. Erreferente da gehien bat eta neurri handi batetan ditugun enpresa nagusiengatik. Enpresa hauek munduan zehar lanean ari dira, kasu askotan liderra dira beraien sektoretan, CAF, Irizar, Orkli, Ampo, GH edo INE bezalako enpresak ditugu, zorionez, eta gero hoien inguruan lanean ari dian beste enpresa txiki eta ertain asko. 200-220 enpresa industrial inguru, eta elkarlanean ari direnak eskualde honetan proiektu garrantzitsuak gauzatzen. Bueno, nik usten dut daukagun jarduera honek bai enplegu aldetik, jarduera aldetik albideratzen dula gaur egun Goierrin daukagun langabezi tasa oso bajua izatea. Eta ez dugu ahaztu behar, hoien inguruan ere dagoen beste ekosistema oso aberatsa, ez? Alde batetik Goierriko Garapen Agentzia, Goieki, udalen ekimenez bultzatuta, bestetik Goierri Eskola, Mondragon Unibertsitateak ere ingenieritzako kampusa dauka hemen Goierrin, eta Zentro Teknologikoa Lortek. Eta guztiak, hildo beretik lanean, oso lerrokatuta, helburu nagusi batekin. Hau da, enpresa hauen eta enpresa txiki eta ertainen batez ere lehiakortasuna mantentzea eta areagotzeko asmoz. Orain arte batez ere, gure inguruan jarri dugu arreta. Elkarte barruan, Goierrin, inguru hurbilean kokatzeko eta elkartea sendotzeko. Formula arrakastatxoa izan dela, enpresak formula horretan sinesten dutela eta maila altuekin parte hartzen dutela ikusita, gogoeta hori haiekin batera egin dugu. Eta emaitza oso argia izan da. Kanporantz pauso bat eman behar dugu. Enpresek azteko eta kanpora irekitzeko eskatzen digute. Hasi nahi dugula diogunean, enpresekin ditugun bileretan parte hartzen duten pertsonetan aztea da. Bazkide kopuru handitzea, aurrekontu handitzea, aurrera eramaten ditugun ekintzetan aztea eta elkartearen egituran bertan aztea. Hazkunde argia alderdi guztietan. Baina irekitzeaz ari garenean, kanpora irekitzeaz ari gara. Marka ingurunean kokatu ondoren, inguruko partner industrial osoena izanik eta eskualde eta elkarte berritzailea izanik, mundu mailako sektore estrategikoetako foro guztietan gure elkartearekiko lankidetza interesgarria ikusten duten erakunde pribatu edo publikoekin egoteko prest egon nahi dugu.